Bueno, jarraitzen dugu erroen kurtsoarekin. Aurrekoan ikusiekin dituen propitateak eta gaur ariketak ikusiko ditugu. Ariketak doaz errezagotik zailagoetara. Honena izango litzateke, ariketa gertzen denean, zuek alde egindu egiten. Ikusiko duzue propitateen bideoa, ez zaizu oso zaila izango, por lo menos hasierako ariketak. Ez baduzu ikusi joan ikustera eta ikusten zuenean, etorri eta saiatu egiten. Esan dudana, errezenetik zailagoera joango gara, eta venga, goazen. Esan dudan modura, joango gara errezenetik zailagoenera. Zer egingo dugu hemen? Dugu erro baten berretzailea, ez da? Erroa berretzaile bat modura jarrita lehenengoko propitatea. Orduan berriro ere erro modura jarriko dugu. Nola? Hau da erroaren maila eta x berbat, ez da lez jartzen berbat, x. Bardina irekin. Maila berdina dutelez erroek, zer egingo dugu bigarren eta hirugarren propitatea aplikatu, gogoratu, da biderketen eta zatiketen propitatea. Hor, maila berdina dutenez, x eta y erro baten barrura sartuko ditugu. Urrengoa, hemen zer dugu? Bardina, ez da? Erroen berretzailea. Baina, hemen garrantzitsua ez da hori. Garrantzitsua da, hau dala berretzaile baten berretzailea. Gogoratzen bazarete nola egiten den hori, biderkatu egiten da. Bi zati hiru, bider, bat zati bi. Zenbakitzailea zenbakitzailearekin eta izendatzailea izendatzailearekin. Oso erraz, bi bider bat bi, hiru bider bi, 6. Orain, simplifikatu daiteke hau, ez da? Baina, imaginatu ez duzuela simplifikatzen, ahaztu egin zaitzuelako. Jarri erro modura. Baina orain simplifikatu behar da. 6 alde egin zati bi, bi alde egin zati bi, orduan, erro hiru, x. Bestarik eta bi. Kasu honetan, lehengo antzera. Dugu berreketa bat, ez da? Lehenengo berreketa, aztu erroarekin. Lehenengo berreketa, orduan, hau bider hau eta hau bider hau. Egin. Egingo dugu. Hiru bider bat bosten, z bardin, hiru bider bat bosten. Bardin, ez da? Hiru batekin eta hau zati bat dalez bat bostekin. Jartzen dugu. Zer dugu hemen? Erro bat berretzaile modura jarrita, ez da? Jarri berriro erro modura. Listo, orain, lehengo bardina, bigarren propitatea. Erroak maila bera dutenez, maila berdinan sartu, eta listo. Norbaitek ikusi badu hau, ez da? Eta espabilatua bada, ikusiko zuen hemendik ona pausu bakarra dagoela, eta ez 3. Hau 5 jartzen dugu erro modura, eta listo. Bukatuko litzateke ariketa, horrela, apur bat praktikatzen dugu, ez da? Urrengoa, zer da hau? Ez ikaratu. Dugu berretzaile baten berretzailea eta berretzailea. Zer egiten da, kasu horretan, berretzaileak haien artean biderkatu. Bat zati bi, bider bost, bider bat zati hiru. Bardina, zenbakitzaileak haien artean eta izendatzaileak haien artean. Bat bider bost, bider bat, bost, bi bider hiru, 6. Erro modura jarri eta listo. Hauek nahiko errez ikusi ditugu, ez da? Pare bat propitate aplikatu eta listo. Zer gertatzen da? Hauek ez direla azterketan sartungo edo, por lo menos ez dira hain errez sartungo. Edo, hauen atxetik ariketa zailago bat sartungo da. Ze ariketa mota, ariketa mota zauden azterketan da nola egiten da, ez da? Da albokoak egiten dago edo ez dago egiten. Hori ariketa, zuek jakingo duzue egiten. Ez bat, bi ariketa jarriko ditut, nahiko zailak direnak, egon adi eta ea zena urtetzen den. Venga, guazen. Guazen egitera. Lasai, badakit ikaratzen duela pizka bat, baina, egingo dugu lasai. Lehenengo pausua, 3 bider bi, ez da? Berretzaileak haien artean, 6. Orain, hau jarraitzeko, bi bide lehenengokoa. Hau, laua, berretzaile modura jarri lehenengoko propitatea jarraituz. Bat zati lau, ikusten duzue, pentsatu ondo, bale? Lau, doa bera, eta jartzen dugu lehenengoko propitatea jarraituz, erroa, berretzaile modura. Orain zer, hau egingo dut deskonposatu, eta hauek haien artean biderkatu. Zergaitik deskonposatu? Beti esaten dizuetan edez, ariketa hauetan deskonposatu ahal duzuen guztietan. Listo, geratuko litzateke honela, ez da? 6 bider bat, 6, da listo. 6 eta lau, simplifikatu daitezke, ez da? Simplifikatzea badakizue egin daiteke orain edo amaieran. Asko hobeto gauzak hasieratik egiten badituzu, baina errezago joateko, bale? Zati bi eta zati bi. Orain zer? Berretzaileak haien artean biderkatu. 2 bider hiru, 6, 3 bider hiru, bederatzi. Bardina gertatzen da hemen, ez da? Hau, egin daiteke, 6 zati bi, 3. Eta behan, erro modura jarri. Eta hor bukatuko litzateke ariketa. Nik ez dut bukatuko hemen, ariketa ikusten bazaudet eta
erroetaz gehiago badakizue jakingo duzue, hau gehiago kalkula daitekeela, ezta? 3 atera dezakegu eta horrela utzi. Urrengo bideoan edo urrengoan ikusiko dugu, baina kurso honetan ikusiko dugu nola atera faktoreak erroen barrutik. Oraingoz lasai, onarte heldu bazarete, ondo. Esan dudanez, hau da lehenengoko bidea, ikusi dezagun bigarren bidea. Barrukoa deskonposatuko dugu. Orain, 4 jarriko dugu hauekin berretzaile modura. Lehenengoko propietatea jarraituz, 2 zati 4, 3 zati 4 eta 6. Orain zer, hau simplifikatu daiteke, nik ez du simplifikatu enaizelako konturatu. Eta ikusiko duzuen bardin diola, gero egin daiteke, orduan, berretzailea berretzailearekin. 2 bider 6 eta 3 bider 6, 12 eta 18. Orain bai, egin zatiketa hau, eta hau simplifikatu. Eta ikusiko duzuen nola, ematen digun ja hau. Justo hemen, 2 berriru da, ezta? Baina, ikusi duzue bardin ematen duela. Eta, emaitza, berdin. Bide ezberdina jarraituta, emaitza berdina eman du. Hasi gara oso ondo, ezta? Esate, nik ariketa hauek oso errez egiten ditut, eta erende, ariketa zaila. Zuek egin pausuz pausu. Saietu zuek egiten, eta ondo eman badizue, zorionak. Eta ez badizan horrela, ikusi berriro bideoa, pentsatu eta egin. Ulertu zer gertatzen den. Orain, beste bat ikusiko dugu, zaila dana bebai, baina, zuek esango didazu, ezta? Venga, guazen. Hau da zuen lagun berria. Ikusten baduzu ariketa hau, pentsatuko duzue, nondik hasiko naiz hemen, zer daukat? Daukat berretzaile bat. Ditut 3 erro, 5, 3 eta 2 mailakoak. Aparte, daukat 2 eta 3 zenbakia erroen artean. Beraz, zer egingo du? Ganena, 36 deskonposatu daiteke. Zer egingo dut hemen berretzailea bider barruko zenbakiak? Ezin dut hori egin, 3 erro ditut. Orduan, nondik hasiko naiz? Lasai, hasiko gara. Hau hemendik kenduz. Aurreko bideoa ikusi bazenute, propietateena ikusi genuen nola. Kanpoan badago zenbaki bat barrura sartu daitekeen. Erroaren mailarekin. Karratua da, ezta? Orduan, 3 sartungo da, 3 karratu modura, erro barrura. 3 karratu, zati 36. 36 deskonposatu daiteke, oraindik ez dugu hori ikusiko. Orain, hauek bidergatu daitezke, ezta? 3 bider 2, 6. Onarte ondo, orain. 3 sartun badugu barrura, ezta? Karratuarekin, 2 nola sartungo dugu ona? 6 badukagu hemen. Ahi ezta. 2 ber 6 eginda. Jartzen dugu inolako arazo barik, 2 ber 6, bider 2 berriru, zati, hau, orain bai, deskonposatuta. Zertarako, ariketa apur bat simplifikatzeko. Hau honekin badoa, hau honekin badoa, eta geratuko litzateke, 5 erro 6, 2 ber 4, simplifikatuta. Hauek orain euren artean biderkatuko ditugu, horrela, hauek ikusten baduzue simplifikatu daitezke, zati 2 eginez bakoitza, eta orain, lehenkoko propietatea jarraituz, jarri dezakegu berretzaile modura. Eta horrela, bukatu da ariketa. Eta listo, bukatu da. Hori izan da guztia. Hasikeran izan da oso erraz eta mailarako bideoak izan dira pizka bat zailagoak, horrek ariketak, asko liatzen dutek, propietatea hemen, propietatean, berretzailea, erroa, nahiko zaila da. Zuek egin, pizkanaka, pentsatu zer egiten ari zareten denbora guztian. Dudak bat dituzue galdetu, eskolan edo galdetu akademian. Horretarako gaude, bete esaten du bardina. Jarraitu egiten eta praktikatu. Hurrengo bideoan ikusiko dugu nola atera faktoreak erroetatik. Lehen, adibideat ikusten ari ginenean, ikusi dugu nola, esan dudan. Badakizuenak egiten erroak, hau jakin duzu egiten, ezta? Justo, hurrengo bideoan azalduko dudanagaitik. Nola atera faktoreak. Hor ja, gauzak, gerota zailagoak jarriko dira, eta zelan urtetete. Venga, guazen!